Edukiz gainezka dator musika zuzenean telebistaren saio berri hau. Urgatz taldearekin izan gara Bermeon argitaratu duten Hori disko dotorea besapean dutela. Itzbitan atalean berriz, Natalia Garmendia gertutik ezagutuko dugu Humus taldeko basu-jotzailea. Efemeridea txokoan, Ramones talde mitikoa Euskal Herrian izan zenekoa ekarriko dugu gogora. Eta azkenik, Zozo taldearekin izan gara bera herriko Kataku ostatuan. Uragarri da, lagunegarrez iturrietan. Ura, itxasadarra, hortzimua, lanbroa, kresala eta gatza. Edo beste erabatera esan da Urgatz. 2010 urtetik darama kantuak sortzen Bermeoko musika taldeak, eta hori izena darama laukoaren azken estudioko emaitzak. Diseinu ederrean bilduta datorren new wave eta post-punk lan ederra da honakoa. Urte hauetan guztietan pauso txikiak eman dituzte, bakoitza ongi pentsatutakoa. Taldea gaur egun dena izateko ezinbesteko bidaia. Urgatz sortu zen uste dut 2012an, oso egitasmoa amateurre, grupo de adolescentes, total. Eta hor sortu genuen pare bat urtetara maketatxu bet, guk grabata eta hori. Eta gero ordutik etortzen Erio, bigarren maketi edo izango zena, lau kantaziena, eta horre beste interes pertsonal batzuk batu gendu zen eta sortu gendu zen lau kantakaz batera, liburu bete egin duen eskuz, dana, papela eta dana, eta antzerki bet sortu gendu horren inguruen, lau bideoklip egin gendu zen, eta akaba gendun bastante kantxata egiz esan. Eta ordutik aurrera erabaki gendun zentrati bakarrik musika talde bat ginela, eta beste goguek azebetetuko gendu zela beste leku batxutatik eta zentratuko ginela disko on bat eitxera eta hori gauz eitzen orain, grabadu hori diskue eta horretan gabiz. Hori diskoa maiatzean argitaratu bada ere, urteak atzera hasi zen sortze prozesua. Denbora hartu dute sorkuntzarako, kantu bakoitzari behar duen denbora emanez. ...2016ko irailean entzerratu ginen Busturiko Txozulo gaztetxean, horrezkatu geldu zen giltxek, eta han entzerra ginen ara, erun gendu zen joten genkizien instrumentuek eta beste asko ez gendu zena manejaten, baina eskure eukitzeko edo zer, lagunek deitzu gendu zen egun desberdinetan euren aportazioak eitzeko. Eta hori, sartu ginen horra ez letra bat ukibarik, ez doinu bet, ez ezebez, eta gure gendun proba, enbede lokaleko dinamika hori bi orduko ensaiuk eta horre alegin ju kanta bat ataraten eta ez dakiz zer, zentra beste preokupazio horik ez eukin. Diskoa osatzeko musika norabide berri batean murgildu da banda, eta bidai honetarako musika tresna berriak gehitu dituzte kantuen sorkuntzarako. Azkanien guk hori bilatuten genuen bebai erretiruen genuen eta horretan Witchik asko lagundu zen uzken bebai pioa rekurso ikin zauen gure eskure eta berak apoien zauen bebai hori. Eta gero James Egas hori kulmine izan duen, beratako zen rekursuek estudizuen eta dakon background berana musika elektronikun eta hori. Super ondo komplementaten zen gure aurretiko oitxurekaz edo musiken eta superposika maitu izan dut. Eta oin kontzertuetan saiatuten gara bai hori erakusten, ez diskun erakusten dizen bai samplerrak, sintetizadorak eta horrek melodizek kontzertuen presente egoten. Bai. Ahotsak lantzeko orduan ere badira berrikuntzak. Ahotsak moldatzeko manerak eta efektuak askotarikoak izan dira. Bai, eta koherentia bai kantan strukturekaz eta azkanien ahotsa normalin oitzute gauzena igual zeuzer errepikakorra izatiena
gehiago beste instrumento baten moduen erabiltzez, eta uste dut hortik hartu nabela zentzue, eta holan entenditen dure bai. Eta bai, dako zer ikusi entzuten duen musike batez be nazioartekotik. Gustatzen dazkun musiken horrek elementuak erabiltzen ziren eta azkenien kopizin txagoia. Sei kantuz osaturiko disko txiki argitaratu du taldeak. 4 urte eta gero, kantu gutxi ezote diren galdegin diegu. Osa, montxa guzen bueltak, disko laburra izango da, ez dakiz denbora pilu pasata gero, bebai fase bat esan da, ez? Eta onaia gara, pilu bat errekurso barri setu duz eta orain saiatuten gara domineten, eta horren testigu da disko. Momentuen igual apure frustrantie da, egotie 2 urte eta azkenin 6 kanta eukitxie. Bai errebindikein bide gauzek kariño gazeitxie, mile buelta emotiri gaur egun gauzek urte hendiz, como txurros eta edozelan, eta egize da oso lentu egarala, eta horretan aldule hobetu, bai rebindikein bide hori, gauzeri kariño emotie, mile buelta emotie, eta hori, gauzeri dediketie denporie. Talderen disko bakoitza ezberdina da. Urteak atzera egindakoari muzin egin gabe, berezko soinu bat bilatze aldera lan egin du bandak. Diskoen bai ikusten da trantsizioe harinauko diskutik urrengoko izango da nera, ez? Kanta batzuk ikusten da estudizuen pisu handiz hartun zabiela, beste elementu batzuk, elektroniko edalez izan. Beste pare bat hauz, igual gorri bideoklipekuk etolan, badako hila honino bestien parte gehiago, elektronikoena baino. Orokorrien tematut egon gara ataraten lokaleko soinutik. Osea, frustreta harina bai, guk entzuten genduzen diskuek oso desberdinek ziela, eta gero lortuten gendunek, gu grabata, azkenien beti ukitzi zabila lokaleko soinu hori. Eta supertematut egon ginen oinguen, benetan lortuten guri guztien dazkun diskuen teksturek, eta uste dut lortu dule. Y este no también, más espacio. Mira, yo cantaba, ¿vale? Más espacio. Lokaleko lanak burutu ostean James Morgan teknikari britainiarraren eskutan jarri zen taldea. Askatasun oso izan dute lanerako, teknikariaren ekoizpen esperientzia lagun. Kantuaren masterizazioa berriz, Steve Kitsch teknikariaren lan izan da. Azteko Jamesek transmitidu dozkune da konfiantza bat gugan. Ze berain ezun ganiko lehoko zizantzagune da einsek guzune. Guk hau intzu eta hau da gure idei, guk zure idei gudu okitxie eta ez okin ikararik edo zer esateko. Berak lehoko momentotik esan da nik hau ikusten dut zuen gan eta hori gudote aprobetxa. Eta gero arki dau, beran errekurtsuek elektronikuek eta bai testurek eta bai beratakon esperientziz koizpenien hori dana asko igarten da. Eta Stevek horre zer esan hauekin jauz, Jamesen gidekaz eta hori, lortu dugun soinuen masterizazioen bada apurbete barretru ez, eta ez da soinu garbize gehiago analogiko arantxa botaten eta horren frogia da. Que hermano, ¿cómo va la cosa? Dime por favor, me voy a conectar mañana para saber, porque encontró un vuelo por 600. Y bueno, yo espero llegar y verte pronto. Dale un besito a tu blanquita. Diskoarekin batera, gorri kantua bideo formatuan plazaratu du taldeak. Arriguri ekoiztetxeak egina, Kuban grabatu izan da Joseba Serronendiaren Haize Gorria poema ardatz. Idu gendun beran poema liburu baten Haize Gorria poema, erabaki gendun fusiletie. Gero bizitzan kasualidade batera itxik Kuban ez ditu
gendun sarri, eta permisu eskatu txagun. Eta handi bi urtetara itzuli ginen Kubara, jakantie sortute, eta erabaki gendun, imagineten gendun lezan han ambienta eta gongo zala edo han idatxitxe gongo zala poema hori, bideoklipe han grabatie. Eguzkia paisaiaren ertzera eramatera Betiko gauzek bere moldeak aldezaten Ose guzturi guztiak loitzera erdu indarrez Hitzetan ugariak dira itsasoa eta kostaldera referentziak. Disko tematiko bat izan gabe, kalderen hortasuna islatzen da argiki. Ez da disko tematiko bat, ez dako gai bakar bat, sino gai askotaz itxeitzen dau. Hori, bastante paisajistikoa da, ez dakit. Eta garena gure paisaji hau da, hemen bizi gara, oso harro gauz, eta igarten da. Non gu garan da, nondik urteen dauen letrak be bai. Azkenin gure metafora danak, nahi eta nahi ez, asko gitxosora tiretu den dabilako. Musikaz gain, taldeak txukun zaindu ditu irudiak. Diskoaren azala eta formatuan, hitzak, bideoak. Finean, lana osotasunen ulertu behar dela diote taldekideek. Bai, azkainen ez du ikusten desberdintasun bet edo irudiz ez da urruti soinutik, sino batera ikusten duz, azkainen aurkezpen bata, zeu zer guzune erakutsi eta jentiri presenta. Eta bai, hori esan dune, 6 kanta, 6, eitzen dundana, promeos gustora egoti eta igual denporak izan eruten txukitxia hoitzeko, gustora egoti eitzen zunegaz. Eta irudize da rekurtso bat gehiago gitxia gustora gauzena ez beragaz eta erabiltzen du gure mesedetarako eta kantan mesedetarako. Bat baino gehiago. Baina bi potolo esango ditu nire bizitzan oso importantiak izan dianak, eta bat izan da Live How to Live It, Danimarkatik, eta alde hori ikusi nuenean, ikusi nuen emakume hori abesten, eta pentsatu nuen nik ere hori egiteko gai izango nintzala, eta horrek bultzatu ninduen mikrofonaren atzean jartzea. Eta bezalde batetik, Fugazi, Minor Threat, danak sartzen ditut pakete berdinean, ze hor haien makei deskubritu nuen, da nezako izan zen kriston aurkikuntza. Disko Fugaziren guztiak, Minorren guztiak, Live How to Live It ere bai, Bingo de Lunch, X to Grind, baina bat, dana goitu dira dakitena, dena dakitena, da Farren Water Solutions. Kantu bat, Polaroid. Nothing Madrilgo talde bat da, Spotlight diskotikan, eta iritze zait oso abesti aproposa, gauza oso politak esaten ditut, eta gainera deskubritu nituen baita ere berandu, baina aurkikuntza oso garrantzitsua. Zerbait egin nahi baldin badezu egintzazu, do it yourself, beti. Ez du importa ze pentsatuko duten, ze egingo duten, benetan egin nahi baldin badezu aurrera. Dave Trujillo. Ze ikusi nuen zuzenean, zuzenean ikusi nuen, eta esan nuen baina ke bestia esatean erderaz, ez nik ere jokitzen. Oso importantea gaina zuzenean ikusitakoa, eta hor ikusi nuen gauza diferentziak egiteko moduak daudela, eta sartu daitezkela, igual funkia jotzen zuten bezala, baina beste estilo batzutan, fusiorio oso importantea iruditzen. Hasiera miniloa, gero kajetea, nire bere garaien kotxean azte biltzen nintzen tintak eta grabatzen dituen gure
gaur egungo playlistak leheno kasetean egitezianak, eta orain telefonoarekin bere egitari ezinen bidez. Dena, irutu zait, era guztiak diala honak musik entzuteko. Etxean, beti jotzen dugun, gustora ez bombero. Baina bat esan beharko banu, Zaragozako Arrebato esango dute. Bombero kopa behi handia. Da, akustikoki pasada bada, eta soinuak ere oso politan gainera gelditzen da. Eta gero beste leku bat urten zidean da jate Bilboko kasean topean. Nire lehenengo kontzertu handia. Ni adin gabean izanean, Ramones ikustea jonetan, egontzian urte pila bat Donostia etorri gabe jotzera, eta izan zale lehenengo eguna nik entzun duna, talde batek 2 egun segidan jotezula, sarrerarik ez dudalako, sold out egin zutolako. Eta izan zen poliki dolegian, Donostikoa. Eta hori, kontzertu hori ez daukat azteko, ez dago goratzeko, ez daukat azteko kontzertu hori. Nik uste James Aditzenen Nothing Shocking izan zela, uste dut, Garai hartan ez gaudekan diru asko, eta orduan asko egiten genuen, kasetean, orain pirateatu esaten dena, kasetean egiten zara, nik uste Nothing Shocking izan zela. Mailoren egiten zen azkenengoa. Baina gero beste bat, itxiten hau beste batzuk etortzen. Baina azkenengoa hori. The Ramones. I'm thinking that the nervous wreck is getting me, you know, it's getting me, you know, it's really getting me. I'm thinking that the nervous wreck is getting me, you know, it's really getting me, yeah. Oh no, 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 it's getting me, so there's it. I run around, even you the run around. It really makes you crazy, run away, even you the run away. I don't know. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no. Getting me into this, yeah. You work right all night until the early morning light. If there's all the people all the time, but then they don't believe me. When I can take it no more, now I can take it no more, now I can take it no more. I run around, even you the run around. It really makes you crazy, run around, even you the run around. I don't know. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no. Giving me a listen, yeah. You work right all night until the early morning night. If there's all the people all the time, but then they don't believe me. Why they get taken up? Irudietan 4 lagun azaldu arren, 5 musikariz osaturiko banda da Zozo. Donostialdeko musikariek sortua dagoen talde berria da honakoa. Naiz eta taldeko kideak musika abentura ezberdinetan aritu izan diren urteak atzera. Fermin eta Andoni taldeko 2 gitarra jotzaileen bilkurak ekarri zuen Zozoren sorrera. Gerora, Jon eta Ander batu ziren, Beñaten sarrerarekin formazioa osatuz. Zozo taldea dator Fermin eta nire historia batengatik, lagunak egin ginen eta hasi ginen bakoitza zituen gitarra pistak eta hola ikusten eta pixkat kanta batzuk borobiltzen edo, ez? Eta gerora pentsatu gero, ni banda formato bat eman bertzaio,
eta inguruko musikarien artean, gure adineko musikarien artean fitxaje batzuk genituen, eta Jon bajora animatu zen, eta Merino baterian. Behin gu lagun talde hori osatuta edo, pentsatu genuen, kantak ez zirela instrumentala gelditzeko modukoak edo, behar zutela ahotsa, nahiko borobilak eta luzeak ziren, eta tanteatu genuen Beñati, aber animatuko ditzaken ahotsa sartzera eta animatu zen, eta holako proba batean aurrera egin genuen. Taldearen estraineko lana 2017ko otsailean grabatu zen Andoaingo Garate estudioetan. Naiz eta 2018ko ekain arte ez zuen argia ikusi. Martxel Arkarazok egin ditu soinu teknikari lanak. Eta grabatu genuen denok batera, Garateko sala hundian, Martxelen gidaritzapean, Martxel Alkarazoren eskutik junda grabazioa. Eta izan zen asko pentsatu gabe, 3 egunetan nekatu ginen pila bat eta baina ondo, pipa, asko pentsatu gabe egindako lan. Grabazioa izan zen atxalde bateko eta goiz bateko kontua, ordenan grabatu genuen, eta gero beste egun terdia nahastu eta masterra eta tita. Soinua pixkat hartzen egon ginen ere, afinatzen bateria eta... Grabaketa bat pixkat lehen egiten ziren grabaketako bezalakoa, bajun estudiora eta 3 egunetan diskoak inatea eskutan. Taldeak berezko soinu bat bilatu zuen estudioan. Zuzenean den banda, estudioan irudikatzeko asmoz. Ni taldera sartu nintzenetik bi gitarren soinuak zeuden oso definituak, nik uste dut. Bi gitarren soinuak dira oso zuen soinua ez dute oso hartua. Eta alde hortatik Garatera igo ginean oso sartu genuen, bagenekin zer nahi genuen. Egia Martxelek ere bastante lagundu zigula. Garatera joan ginen material bastanterekin, eta gero Garaten ere dagoen materialarekin pixka jokatu genuen horrekin, da utzi genio Martxeli, pixka berak pentsatzen zuena pixkat egiten, nola libre. Bideo horretan garrantzitsua izan zen taldekide guztiak batera jo izana. Estudioko lan izan arren, zuzeneko baten indarra du diskoak. Diskoan atera dena da, zuzenean jota, toma bat, 2 edo 3 eginda, kanta bakoitzeko, igual batean igual gehiago, nahastu ginerako, baina ez dago gitarrarik gehituta, ez dago ezer, da krudo, hori da diskoa. Nik uste irekia gaudela etorkizunera ere beste 1000 modutan grabatzeko aukera balin badago probatuko dugula hori ere, nik uste ez gara mugatzen bakarrik formula ontara. Nik diskoa entzun aurrekoan duela gutxi, eta gustatu nintzen atean nintzen sentsazio batetik, grabatzetik eta nekea edo dena delako gatik. Oso ezberdin entzun dut orain, eta zuzenean jotzeko gogokin, abestiak zuzenean jotzeko gogokin. Zozo taldearen musika ez da erraza definitzen. Kantu baten barnean, 1000 kantu daudela dirudi. Erritmo eta intentsitate aldaketak kantu osoan zeharrabi egotera behartzen duen zulea. Nik uste badabela abesti pare bat diskoan atea zianean hola utzi genitunak, ikusten genuen zeo zer igual zuzendu genuen, baina badaude beste abesti guztiak, diskoan dauden beste abesti guztiak, bai izan diala prozesu luzea eduki dutela bukaera arte, eta bai esan duzun bezala, abesti baten barruan daude struktura asko eta bai, buelta asko ematen dizkiogu abestiei lokaldean, zaila izaten da bukatzea. Adibidea gartzeatik igual exitiun litzake lehenengoa, hasi eta jota ensaio batean bukatu kanta eta hola da kanta. Eta igual arpegi izan daiteke, instrumentala den hori, pixka buelta gehien eman genizkiona, edo zati gehien dituna, kanbioak, tempo aldaketak eta igual bi estremo horiek bezala diskoan. Baina orokorrean abesti gehien adiala tempo aldaketa aliketa gehien. Bai, bastante landua dira abestiak orokorrean.
Kantu gehienek iraupen luzea dute, eta bideo horretan garapenak handiak dira. Kantu bakoitzari behar den denbora eman diote, erlojuari begire egon gabe. Garaten grabatzen gauden, eta ez genuen ez klaketa batekin edo tempo batekin grabatu. Eta izan zen momentu aratazitza egun, eta zuzenekotan ere abesti asko jotzen ditugu, libre albedrio ateatzen dian bezala. Hori da, azkenean nola ateatzen dira, eskanaka jotzen goaz, eta ikuste aurrea, gesto batin, horren goaz. Nik uste gure inguruan, gure generazioko Donostiko musikoen artean beti izan dugula joera, kanta luzea, luzeago beto, ez da hola igual beti, gero gustoen arabera, baina beti jo izan dugu luzatzera. Eta nik uste baita ere, lehenai bat duzun aniztasun hori badakatela besteak bereen barruan, da abeste batzuk naturalki eskatzen dutelu guztiago izatea eta beste batzuk motzagoa. Uste ez dugula inoiz egin abesti bat eta esan honi gehitu hartzezkio 2 minutu edo kendu hartzezkio 30 segundu edo egin ditugu eta geratu egiten bezala ona. Ahotsa beste musika tresna bat bezala landu dute. Abesteaz gain, ugariak dira moldaerak eta oihuak. Nik uste dut egoeragatik, gu taldea sortu ginean eta Beñaten gana iritsi ginean abesti asko oso forma emanda zeuden. Eta denedakigu behin forma emanda dagoenean zaila izaten dela aldatzea. Orduan, badaude abesti batzuk, berak asko zure joko gehiago izan duenak, direla bereziki amaiorakoak. Eta nik hor bai kontxiratuko nuke instrumentu bezala iaia bere osotasunean, baina egia da abesti batzuetan, bereziki hasierakotan, dela igual gainetikan jarrita gerora hautsa. Ohiko erritmoetatik haratago doan banda da Zozo. Ez da roka, ez da hardcorea, edo bai. Argi dagoen gauza bakarra, haratago doazen doinuak direla. Ez. Alde batean musika zaila, musikalki, tempo aldaketak edo struktura larraroak, edo harmonian ere pixka dola ditu, nola zurrunbilo batzuk bezala, ez? Baina orokorrean ez da publiko guztiarentzat. Ni guatzen naiz lagun batek aurreneko kontzertua eman da gero, etorritzea dara eta esan jo, hau ezin da dantzatu, nola, zer raro dena, ez? Nintu gongo esplosiboa bezala. Ez da erreixa zaila ez dakit, esplosiboa behintzat nintu ikusten dut. Eta gero nik uste, zuzenekoak ere baduela zer ikusi da zeren. Niri gertatu zait lagun batzuk konbidatu badakidanak edo pentsatzen denak ez zaila gustatuko. Eta gero kontzertua amaitu eta esan, ikara ere gustatu zait, egia esan ez duen espero, baina gustora gatzen ez. Kontrakoa ere gertatu da. Euskal Herriko musika estena anitza bezain koloretsua da. Zozoren tokia zein ote den galdetuta, ordea ez dute erantzun argirik. Zozo ez da, enkajatu ezake, baina jaietako txosnagune baten jotzeko goizeko ordu bitan parranda giroan ez da horako talde bat, ez? Aquello areto txikitan, o tabernatan, o... ez? Rollo hortan gehiago nintzen. Ni bintzat gustorago jotzen dut publikoa agertu dago, eta publikoan alturan. Igual pertsonak baina horro batu funtzionatzen. Diskoa kalean, estreinuko lan aurkeztea dute helburu, baina dagoeneko entsegu lokaleko lanetan ari dira kantu berrien sorkuntzan. Beñato kanpoan bidaian egon zanean ere, gu egon ginen lokalean, igual ez oso maiz, baina bai eman ditu lantzaio batzuk. Eta bai ditugula grabazioak eta ideiak eta aurrera jarraitzeko asmoa. Nik uste esan daitekela, Beñat kanpoan egon den tarte hortan bai ditugula kanta bereak eta aurrekoan bildu genitun eta materiala badago, baina buelta atzeko emateko eta hotxa sartzeko eta hola.
Eta guain nik uste izan dela baina bueltatu eta guazen diskoa aurkeztera, hor dakagun disko hori, eta guain hartu egu tarte bat diskoa aurkezteko hilabete batzuk. Eta gero berriz egiten ari ginen kanta berri hori buelta batzuk emateko. Eta igual disko berri ateratzeko. Bueno, nik uste gauza asko ez ditugu hitz egin epe luzera begira, baina bai hitz egin duguna igual taldearen erritmoari buruz eta horrela, eta momentuz dakagu hitzartuta gauzak lasai hartuko ditugula. Osea, epeak joko egula gozatzen egulako jotzen, eta sortuko egula gustatzen zegulako sortzea.